ez da keiki golpe bat emateko dan, ez? Irabazik ebe ez dugu egin ezer, ez? Partio asko geratzen die, puntu asko geratzen die jokatzeko, eta ni pentsot ez dugu egin ezer, ez? Gure modoko talde batek enbideu lana partio guztixetan. Ez da bakarrik hiru partidu basi segiduen, ze gero alietan di momento txarrape bai, eta beba aldozu pasau beste bi hiru basi barik ero galdute, ez? Eta duen, hombre, ondo, ze 3 puntu izango ziren, eta talde bat iztozu atzien, ja puntu askora, baina horrek ez dago esan gure ezer. Hori bai, Holanda, ez? Baina Holanda guztiz ezin dugu esan Mallorca gure atzetik geratu bidala, puntu asko geratzen diek, gero gainera beste talde bi itxibi die bai atzetik, orduen, bueno, honek buelta asko moten dauz, ez? Gainera ikusi dugu, ez? Lehenengo taz Espainol geratu zan atzien, gero gu geratu ginen atzien, oin Depor eta Mallorca dauz aurratzien, eta Espainol eta gu apurtxo bat urten egin hortik, Celta behontxe sartu da, eta hoxe, 5 partidu geratzen dela, ez? Geratzen dela, ez? Ezke puntu asko dauz hor, eta horregaitik esadotzut, jungoa asterora eta gero ikusi behar da, ez? Regulartasun bat hartzen badugu, horrek esan gure da, ondo gabizela egiten guzak.